Sei la rosa, sei irribarre, sei lagun, sei argi, sei landa. Zuek ezer zinien eta orain gurra gara. Historiak ahaztu egin zituezan. Berandu jakin dugu zelan egon zinen kartzelan. Eta zelan batzuei guztetan ezak izan biarak egitearen kartzela datu zintuezan. Berandu jakin dugu ze jateko eskaz, ze tatu gotz, eta zen urruntasun bizizako zentuezak. Gerrako kroniketan bigarren mailan geratutakoak. Baina badakigu hor egon zinena. Eta ahal izan zentuena egon zentuela. Hain maite zentuen herri horien alde. Gaur, gorabana ekarri dotzu eguz. Ez diez asko, baina izan daitezela, zeurkaz akordetan garenaren zeinale. Eta bide batez, zuen eta beste askoren sufrimentua erberik ez izeti eta barbiro ez gertatutie. Danon ardura dela, akordau eraino dentzegu geure buruegi. Zeri handaza goze, erretratu zaharraten. Zeo zertzu zor gentzuen. Asko ez badabe, gaur, promesa egiten dutzuegu, zuen lana ejemplo bat izango dela guretzat. Ez bakarrik zuena, baita beste handla guztien abe. Erraden hori ikusi, bizi eta sufridu ebe, emakume guztien ejemploa hartu gure dugu. Izi-bizilik, pekosu astarretan, soloetan, elizan, umeak azten, plazan jendaki ezaltzen, fasistek hautzen jeitzi erben herria, barriro altzau zenduelako, eskerrik asko.